Kaseta gobernatzea ez zen aitonaren ogibide bakarra. Bazuen txalupa txiki bat ere arrantzan egiteko. Dos amigos izenekoa. Zer pentsatua eman izan dit beti ontziaren izenak. Dos amigos. Zergaiti jarre ote zion izen hori aitonak. Nondik atera ote zuen izen bitxi hori? Eta aitona bera bazen bi lagunetako bat, nor izan ote zen bestea. Beste hori aurkitu nahi nuen, zergatik ezabatu zen haren arrastoa. Haserretu egingo alzen aitona lagunarekin. Galdera horiei erantzun nahian piste itiraka hasi nintzen duela urte batzuk. Sentitzen nuen, Dos amigos horrek bere barruan novela bat zuela. Desagertzen ari zen arrantza munduari buruzko novela bat. Baina hori hasierako asmoa baino ez zen. Eta novelarako datuen bilaketa horrek, nik espero ez nituen bide batzuetatik eraman hau, ezusteko askorekin egin dut topo. Arrainen adina jakiteko, eskatetako uztaiak zenbatu behar dira, eta urte bat gehitu. Larbak direnean, ez baitute eskatarik arrainek. Aingiren kasuan, 4 urte gehitu behar dira. 4 urtetan izaten dira eta larba aingirak. 4 urte behar dituzte era berean Atlantikoa zeharkatzeko. Sargasoetako itsasotik Bizkaiko golkorako bidea egiten dute denbora tarte horretan aingiraren kume txikiek. Nire hegazkinak 7 ordutan egingo du distantzia bera. New Yorkerako hegaldia hartuko dut gaur bertan Bilboko aireportutik.